STEM hezkuntza ereduak zientzia, teknologia, ingenieritza eta matematika arloak barnebiltzen ditu. Helburua da disiplinarteko ikuspegi batetik modu integratu batian lan egitea, ikaskuntza testuinguru esanguratsuak eta errealak ikasliei eta oro har pertsonei eskainiz. Gainera, arrakalak geroz eta nabarmenagoak dira gure gizartean eta horrek eskolan inpaktua bai badaka. Teknologia arrakala oso presente dakaguna, baita genero arrakala ere eta bestelako arrakala batzuk. Eta zalantzan jartzen dugu ia orain arteko hezkuntzak jarraitu aldaben, badakagun errealitate berri honi erantzuten. STEM hezkuntza ereduak oinarri moduan badu metodologia aktiboetan estia, nun ikaslea ardatzan, beradan bere ikaskuntza prozesuaren protagonista, eta arazo errealen ebazpenaren bidez, trebatzen da bai, arlo horietako alfabetatze edo espezializazioan, zein 21. mendeko kompetentzien garapenean. STEM hezkuntza ereduaren ezaugarriak errealitatera eramateko adibidez aukera on bat izan daiteke robotika. Robotikak azken finean integratu ditzen ditu ezagutza arlo ezberdinak, bai matematika, zientzia, horri gehitu aldiogu bai programazioa, adimen artifiziala, eta bada aukera bat esperimentazioaren bidez eta manipulazioaren bidez ezagutza arloak modu integratu batian lantzeko eta ingenieritzako prozesu hori bizitzeko. STEM hezkuntza ereduan irakaslea gakoetako bat da eta horretarako oso garrantzitsua da irakasleen formazioan eragitea. Horretarako adibidez zuezin irakasleen prestakuntzan STEM arloak landu egiten ditu modu praktiko batian. STEM hezkuntza ereduak eraldaketa eskatzen dabelako ez soilik kurrikulum mailan, baizik eta administrazio, komunitate, egiteko modu mailan. Eta hor artikulu egin beharko genituzke aliantzak, arlo bakoitzaren aukerak eta erronkak identifikatuz eta disiplinartekotasun hori danon artean eraikiz.